Neolitoa, sedentarismoa eta lanabes berriak. Handik aurrera ez zuten alde batetik bestera etengabe mugitu behar elikagaiak bilatzeko. Halaber laboreak eta abereak zaindu behar zituzten. Hori dela eta gizakia sedentario bihurtu zen. Herrixkak goraguneetan kokatzen zituzten ur ibilbideetatik gertu. Ur hori edateko eta laboreak ureztatzeko erabiltzen baitzuten. Herrixka babesteko adobezko harresiak, enborrak edo hobiak baliatzen zituzten. Lehenbiziko herrixkak autosufizientak ziren. Hau da, bertako biztanleek ekoizten zuten kontsumitu behar zuten ia guztia. Baina zenbait truke ere egiten zituzten. Objektuenak batez ere. Maskorrak, barizitazko botozko aizkorak, zeramika. Nekazaritzarako zeregin berrietarako espezializatutako tresnak egin behar izan ziren. Hala nola egitaia uztamozteko. Errota zerealaleak ehotzeko. Aitzurra lurra zulatzeko. Eta aizkora zuhaitzak mozteko. Elikagaiak gordetzeko, garraiatzeko eta egosteko beharrak zeramikaren garapena eragin zuen. Sokak elkargurutzatzen ikasteak saskigintza ekarri zuen. Eta aria eta ehungailua asmatzeak ehungintzan aritzeko aukera eman zien. Harri erdibitiak apaingarriak egiteko erabiltzeak mehatzaritza garatzea ekarri zuen.